Txangurroaren errebolta. Bazen behin itsasondoan Peio izeneko txangurro bat. Peio oso dotorea zen eta beti azken modara joaten zen. Egun batean, Peiok zerbait berria aurkitu zuen korronteak ekarrita, jogurpote bat. Liuratuta begiratu zuen eta osagarri moduan erabiltzea erabaki zuen. Bere buru gainean ipini zuen, txapela bailitzan, ozeanoko txangurrik xarmantena bihurtuz. Txapel dotore hura egunero erabiltzen zuen. Behin, dortoka batek jogurpotea buruan trabatu zion arte, begiak tapatuz. Peiok ezer ikusi ezinik, hanka bat zare batean sartu eta estropezu eginez itsasondoko arearen kontra jo zuen. Damba! Kolpeaz errekuperatu zenean, ingurura begiratu eta konturatu zen bere ozeano maitea supermerkatu baten biltegia zirudiela. Plastikozko poltsak, botilak, sareak eta lastotxoak non nahi zeuden. Baita bere txapela kutxuna ere. Korapilatutako sarea moztu eta haserre itsasoko animalia guztiak bilera batera deitu zituen. Han elkartu ziren, Leabalea, sudurrean plastikozko lastotxo batekin, Marta Legatza, plastikozko poltsa bat jantzita, eta izurde talde bat sare zahar batetan korapilatuta. Nahikoa da! Gizakiek gure etxea zabortegi bihurtu dute. Planto egin eta errebolta bat egin behar dugu. Itzulketa operazioa! Oiukatu zuen Peiok. Animalia guztiak ados jarri ziren. Gau hartan, hondartzara hurbildu eta itsasoko korronteak erabiliz, ondoko zabor guztia hondartzara bultzatu zuten berriro. Zuek botatakoa, zuek jaso, pentsatuz. Hurrengo goizean, herriko jendea hondartzara joan zenean, harrituta geratu zen. Area ez zegoen garbi, milaka plastiko zeuden, sos mezua osatuz. Ura ikusita, herritarrak konturatu ziren ozeanoak kexa bat bidali ziela. Egun hartatik aurrera, herrian etzen plastikozko poltsa bakar bat ere erabili eta astebururo joaten ziren hondartza garbitzera. Peio txangurroa bere koralera itzuli zen lasai-lasai. Bere txapela berria etzen plastikozkoa, maskor natural bat baizik. Eta lagunei esaten zien. Gizakiei batzuetan gauza gogorarazi behar zaizkie. Baina hurrengoan sardina ustelak bidaliko dizkiegu opari. Ea orduan azkarago ikasten duten. Eta arreinkatu, ipuina hau jarraian bukatu.